Lapurdiko hiriburuan, karrika artean zazpigarren festivala egun hauetan, point de vue, ikuspegiak, aurten 11 margo berri hiri osoan, Uartirin eta Burge Erreitin ere bai, Baiona galerian bilakatu da 7 urtez olako 101 margorekin. Arratsaldeon Baionatik ongietorri dendeneri, festival hau gogoan nola ez, baina aktualitatean ere Nerea Olaso, berritasunak asteburuan hemen Baionan izan zen hilketari buruz. Asteburuan Baionan izandako hilketarekin lotuta pertsona bat atxilotu dutela jakinarazi du prokuradoreak. 26 urteko hildakoak 4 tiro jaso zituela zehaztu du, horietako bat bularraldean heriotza eragin ziona. Motorean zihoazen 2 pertsonek egin zioten tiro. Horietako bat da atxilotutakoa. Astearte gauean atxilotu zuen poliziak eta behin-behinean espetxeratu dute 20 urteko gaztea dagoeneko auziperatua izan dena aitzinetik droga kontuengatik. Ikerketak zabalik jarraitzen du eta motorrean zioan beste pertsonaren bila jarraitzen dute orain, ustezko tirokatzailea. Eta bart, Ipar Euskal Herriko Kontseilu Sozialistak elkarretaratzera deitu zuen Lapurdiko hiriburuan Palestinari elkartasuna adierazteko. Subprefeturak debekatutako manifestazioa, poliziak herriko etxearen plaza hartua zuen eta bertaratutakoak identifikatu zituzten. Manifestariek baina lekuz aldatzea erabaki zuten eta protesta egin zuten hala ere Baionako karriketan. Bestalde, ikusi haur eta gazte literatura zoka saran gaur eta bihar. Euskal Herri osotik etorritako 1300 haur izan dira gaur azokan, ikuskizunetan eta tailerretan parte hartzen. Eta besteak beste, Asisko Urmeneta eta Mariasun Landarekin izan dituzte idazle ilustratzaileen topaketak. Ikuskizunak, ipuin kontaketak eta bar eta profesionalentzako egitaragua ere antolatu dute ostiraluntan. Eta bihar ere, egitaragu oparoa saran bertaratu nahi dutenentzat. Kazetaritza Euskaraz izeneko unibertsitate diploma berriari buruzko lankidetza hitzarmenaren izenpetze ofizialako izuntan Baionan. Euskararen erakunde publikoak, Paueko eta Turri herrialdetako unibertsitateak, Euskal Herriko unibertsitateak eta Bordele Akitaniak Kazetaritza Institutuak elkarrekin egin duten hitzarmenari esker sortu da jada martxan den formakuntza hau. Alternantzian eginen da 2 urtez eta lehen promozioak etorkizuneko 11 kazetari formatzen ditu. Hedabideetan euskararen presentzia eta erabilpena garatzeko politikek eta gogoek euskaldun profesionalak kontratatzeko zailtasunekin egiten dute topo eta eskasorri aurre egiteko sortu da diploma berria. Maider Beotegi da Euskararen erakunde publikoko presidente berria. Bardozeko auzapeza izateaz gain, Errobiaturriko kantonamenduko departamentuko kontseilaria ere bada Beotegi. Euskararen erakunde publikoko lehendakari orde izan da azken 3 urteetan, Antxon Kurutxarri lehendakari izan den garaian. Eta gogotsu eta ambizioz hartu du ardura berria. Ez dut esango orain arteko lanak ezertarako balio izan ez duenik. Ikerketa soziolinguistikoak hainbat elementu positibo erakusten bai ditu. Baina argi dago ez dela aski, hiztun kopuruen portzentaiari dagokionez adibidez. Esaterako nire gurasoak euskaldunak dira eta beraien belaunaldia da euskaldun kopuru gehien dituena eta gutxituz doa. Beraz, transmisioaren erronka ezagutzen dugu baita erabilerarena ere, eta hauek guztiak ambizioz landuko ditugu, dauden zailtasunez jakitu. Euskal Konfederazioak bere aldetik euskara kinkalarrian dagoela salatu du, eta neurri zehatza hartzeko ere eskatu dio presidente berriari 2050 begira hiztun kopurua 130 iritsi dadin. Beotegik kopururik zehaztu gabe ambizioz lan egingo duela azpimarratu du. Euskal erakunde publikoan estatua, Akitania Berriko eskualdea, Pirineo Atlantikoetako departamentua eta Euskal Elkargoa batzen dira. Eta bakoitzak 3 ordezkari ditu batzorde nagusian. Presidentetza txandatuz joaten da erakundeen artean.
Arratsaldean berriz, ostirale izaki planak ere aurkeztu behar dizkizuegu gaur, eta lehenak zinemarekin duzerikusia, izan ere Azparnen Zinegin Festivala hasi zen atzo, antolatzaileek diote euskarazko film onenak topatu dituztela, askotan esaten dute ez, film ugari nahi izaten dituztela, eta ez dela posible denak hautatzea, baina kasu honetan bai, lortu dute denak elkartzea. Atzo baino let filma izan zen ikusgai, gaur ikusgarri bat izango da, musika eta argazkiak nahasten dituena, eta larunbat eta igandean datoz plater nagusiak, Josu Martinezen Mirande eta Bizkarsoro, eta festivala bukatzeko Irati filma, Paul Urquijoren film ezagunak aspaldi saldu zituen sarrera guztiak, eta erosta lortu dutenek, zortea dute, iparraldean filma ikusteko lehen aukeretakoa izango dute, beraz, gutxik esan dezakete hori. Hori zinemari dagokionez, eta musika ere badugu Aitor Zabaletarekin. Bai, eta musika badugu, eta ez duzu zehazten, zeren zaila da zehazte, eta nik ere ez nekien ez oso ondo ze proposatu, dena proposatuko dizuet, eta ikusleak berak aukeratu ez dara. Hasteko bihar itxasun egingo den Gaztetxeen urteurrenaren kontzertuekin hasiko gara, izugarrizko egitarago antolatu bai dute, Hartzabale, Dekot, Kimule, Buzubu eta Odeirekin beste asko ez dituzu ezagutuko, baina Odei seguru baiet. Bihar baita eta Lekornen arratsaldeko 7:00 bederatzietara doainik, Patxi eta konpainia dantza piko eskaintzen izango ditugu, eta Lekornen bertan, baina bederatzietan, izugarrizko kontzertuak hau bai, ordainduz, 15-14 eurorekin, Rakatapunk, Urtz mitikoak, Janus Lester handia eta DJ Uzkuluz izango ditugu Xiberoko DJ geroz eta ezagunagoa. Bihar baita ere, baina Donibane Loitzunen ikusten zuela Lapurdin gehienak, 5-12 eurotan, Gatibu berriki izan ditugu Baionan ikusgai, eta bihar Donibane Loitzunen. Eta Lapurdiko hiriburuan, Baionan bertan, basaideak izango ditugu, Zite dezakt aretoan. Orain bai, Basena Forara joan da, eta igandean alduden izugarrizko kantaldi izango dugu baita ere, 10 eurotan, doainik 13 urte arteko gaztentzat, beraz guretzat ez, eta entzungai izango ditugu Urepelako neskatxak, Amaia Irioin eta Aitor Iriart, Jon Intzain eta Polin Junket. Uste dut ondo esan dudala, beraz ikusten zuek aukeratu, nik ezin izan dut eta zein hartu edo zein aukeratu jakin. Eta hain zuzen ere, aipatu barra dugu, ez dela izango den musika aukera bakarra, izan ere Urruña nahiko ekimen berezia sortu dute Estruñakoz, ez da? Hori da, Emeki izeneko festival bat sortu dute, lehenengo edizio ospatuko dute beraz, larunbat eta igande honetan, 100% emazten ahotsez osatutako egitaraua antolatu dute. Esan bezala, larunbatean, Poline Junke, hemen ere izango dugu beraz bere gitarra eta ahotse goxo horrekin, Magi eta Kamila, Bosta xola urruñarrak, noski, Le Petit Lebre eta Abia Baxe Nafarroako ahots eta soka hirukotea. Eta igandean Kukubert, Neskatan Borrada, Buaminak eta Le Mefin, eta horrela amaituko da beraz, esan bezala, 100% emazten ahotsez eta 100% emazten presentziarekin osatutako Emeki izeneko festival hau. Bikain, horixe bere izango dugu ere azkeneko kantu hau, Bosta xola taldearekin utziko zaituztegu, gogoratu igandean itzuliko garela, astekariarekin, goizeko 9 inguru, eta asteburu goxoa pasa. Bedatxe bat izanik, maskara den botza, sekulan ez baitugu, utzi ofizioa, sorotxa behin dena, beti odolean, sorotxa behin dena, beti du gogoa. Agitzen zaikusu, libetxo egitea, urtsantxaren buganen, fite txerkatzea. Atzerik beitugu, urtoroz txapela, doak abezia begoaz, kambiatzen zuala. Bedatxe bat izanik, maskara den botza, sekulan ez baitu